azterketa batean sartu zen hau. Azterketa hitzarekin, begira esaten digute. Hauxe da, filtro honen irabazpenaren erantzuna. Tak. Eta ikusten dugu, hemen nonbaiten ebakidura frekuentzia egon behar da. Eta fasea ere erotzen dela -80 gradotara. Zerotik, fasea begira, zerotik -80, markatu mentxe dago. Beraz, horrekin bakarrik, fasea -80era erortzen badakigu orden batekoa dela. Hau izango zen, txuria. Hau galdetzen dute. Zein da filtro honen ordena? Pues lehen ordenakoa. Zein da filtro honen ebakidura frekuentzia? Argi dago hementxe inguru hontan dagola. Hemen 0 gero jaisten dela, baina zehazki ebakidura frekuentzian 3 dezibelio erortzen dira. Orduan, hau baldin bada -5, 3 egongo dira erzio bat. 2 erzio, 3 erziotan. Zeren urrengoan ja 5 dira, 3 erzio. Izango zen, adibidez. Zer gehiago? Filtro hontara sartzen baldin bada 50 erzioko seinale bat, zer gertatu behar zaio? Begiratu beharko genuke. Ebakidura frekuentzia esan dugu dela 3 erzio. 50 erzio daude, 10, 20, 30, 40, hemen, 50. Pues ya está. Ebakidura frekuentzia hemen, 50 erziotan izan behar dugun irabazpena, izan behar dau dezibeliotan, ezak zenbat izango den, kalkulatu, hau dira 20 logaritmo. Beraz, horren inbertsoa egin, bat baino txikiagoko zenbaki aterako da, edo bestela era formula honekin atera dezakegu. Hurbildu dezakegu. Badakigu ebakidura frekuentzia, ebakidura frekuentzia 3 erzio. Eta esaten dute, zer gertatu behar zaio? 50 erzioko seinale bati. Grafikoki ikusi dezakegu, edo erabili dezakegu formula. Ze irabazpena frekuentzia horretan izan behar da. Hau, filtro hau aktiboa da. Begira, filtro hau ez da aktiboa, edo igual bufferra dauka, zeren irabazpen hau da bat. Beraz, irabazpenik ez dago, GDC izango zen bat. Eta irabazpena izango zen orain. FC, jarriko dut. FC, zati F. Berdin, bat, bide, 3. Bai? Zer da? 0 dezibelio da bat. Baten 20 dezibelio, 20 bider logaritmo da 0. Hementxe. Eta negatiboa da bat baino txikiagoak direla. Bai. Orduen 50 erzioko seinalea atenuatuko zen balio honengatik, ezagizen badan. 3 zati 50. 0,06. Izango zen, irabazpena. Irabazpena hori esaten digute. Abiadurantako seinalea sartzen bada eta bere amplitudea baldin bada, nola atera behar da? Pues sartzen bada horrela, atera behar da hori 0,7 amplitudea bider amplitude horrekin. Atera behar da. Atenatu behar du pila bat. Eta 1 erziokoa. Pues 1 erziokoa frekuentzia denean 1 erzio bat bider 3 zati 1. 0,03, ez? 0,03. Esaterako da 0,03 bider 0,3. Ez da, atenatu behar du pila bat. Eta 3 erzio baino motelagoak diren seinaleak ateratzen dira dauden bezala. LT Spaceen ikusi dugun bezala. Bale, orduan, ikusten duzu, galderak ez dira zaila, gauzak, kalkulorik ez ditugu egiten, baina gauzak argi egon beharko dira, ba? Beste bat, adibidez.